Eskandaluak astindu duen lehenengo enpresa Findus izan da. Teorian Beiokel garbia zenarekin egindako lasaina eta beste produktu batzuk dira susmagarriak. Baina Findusez gain, Hautsan eta Carrefour banatzaile handiek ere euren produktu batzuk apaletatik kendu behar izan dituzte. Eta produktua merkatutik kendu ondoren, prebentzio neurrien ondoren, susmoa iritsi da Frantziara. Herrialde osoak galdetzen du zer jaten ote duen benetan eta batez ere kontrolak, elikagai kontrolak nahikoa ote diren. Bakteria arriskuari begiratzen diote kontrol gehienek, baina ez haragiaren DNA-ari. Etiketak ez dira hutsik gabekoak eta errudunak azaltzen diren bitartean, enpresa batek besteari eskatzen dio erantzunkizuna. Guk ez dugu okelarik erosten, kalitatezko lasainak erosten dizkiogu enpresa bati, eta enpresa hori engainatu egin dute, dio Findusen zuzendari orokorrak. Zaldi haragia Errumaniatik zetorren Espangero Lurberri Euskal Kooperatibarena den okela banatzailearen gana iritsi eta handik lasainak egiten dituen azpikontratara. Gero supermerkatutara behi okela modura etiketatuta. Mafia oso bat dago honen atzean, kontsumitzailea engainatu eta dirua egitea bilatu duen mafia. Hori batzuen salaketa, baina Frantzian denek biktimatzat aurkezten dute euren burua. Ekonomia ministerioan krisi bilkura deituta dago gaurko, gobernu ordezkariak eta okelaren sektorea konponbide bila daude.